Xenia Labs Automation Intelligence ingurune konplexuetan zereginak errazteko eta automatizatzeko irtenbide teknologikoak sortzen dituen enpresa bat da. Enpresaren balio proposamena bere garapen propioak funtsezko hiru teknologiekin elkartzean oinarritzen da. Sistem-on txipak eta abiadura handiko hardwarea, ikusmen eta adimen artifiziala eta komunikazio sistema sendo eta seguruak. Enpresa Bizkaian jaio zen 2008an. Martxan zeuden ikerketa eta garapen sistema esperimentalen bilakaera gisa eta identifikaturiko industria premia zehatzei erantzuteko. Eskaera, batez ere, soluzio tradizionalek estaltzen ez dituzten sistema adimenduen beharrak bultzatzen du. Europako industria sektoreen baliokate nagusietan integratzeko asmoarekin, errendimendu handiko hardware eta software propioa garatzen dugu. Horretarako, sentsore aurreratuak integratzen ditugu, adimen eta ikusmen artifizialeko soluzioak aurrera eramanez. Horrela, espezifikazio zorrotzak dituzten sektorei eskaintzen dizkiegu geure zerbitzuak. Horien artean, automozio eta trenbide sektoreak edota industria aerospaziala. Ikerketa zentru garrantzitsuekin eta enpresa handiekin elkarlanean aritzen gara, prototipo robotiko automatizatuak garatzen ditugun ikerketa programetan. Besteak beste, trenen trafikoa geldiarazi edo moteldu beharrik gabe trenbideen ikuskapen eta mantentze lanei zerbitzua eskaintzeko, edota etorkizuneko gidatze sistema eta intralogistika automatizatuak garatuz. Xenia Labs Automation Intelligence personentzat eta beste enpresentzat balioa sortzeko jaio zen. Edozein ekipamendu mota automatizatzeko gaitasunarekin, hala nola, robotika mugikorra eta manipulaziorako sistema robotikoak, dronak, ibilgailu konektatuak eta telekomunikazio sistemak.